kinesiologia pixka bat, galdera batzuk erantzuteko. Urko naz, zutik noz, seitanoz, ez. Kanal hontan ateratzen bideok mundu guztien zatia honak, ez. Vale, perfecto. Norbeak erabaki dezala, zeinei zabaldu, vale, perfecto, iongido, vale. Nola galdetu nezake hoi? Ni pozik, no? Kanalan bideo hoikin? Bai, vale. Ni elikatzen haute? Bai. Hoi nola da posible, noski? Hoi badakit. Nik ikasi juzten gauzak, konpartitzen juztenin, ni pozik jartzenaz. Zertikan jartzena pozik? Bueno, batetik gehiena nik ikaste dutelako. Ze konpartitzen dugun, irakaskuntzan dabilena badaki, noiz barneratzen zuen benetan materia edo gaia, batetik, esperientzia launtzu, noski, bino esperientzia hoi zerk emateizu, zuk bestiri esatekun edo konpartitzekun, rezeklatu berra dakazu, sistematizatu berra, nolabait barneratu, murtxikatu eta aukeratu berra dakazu, eta horren da, amoblatu. Ja, hor bado, detalle bat. Da, nik lagun urkoak behar du konpartitu. Nik berdut, nik zu bertzatut. Bai? Ez dakiz zeintzan, Bino, hau, norbatek ulertu ezake, tipo, ze altruista, eta altruista izango da, eske berdut, hau inberdut. Eta ikaragarri asetzen hau. Ikik eta ikaragarri asetzen hau, zuk ikustik, eta konpartitzik, eta bar. Gustatuko like Euskal Herrian, Euskaldunak barruai arreta jartze hortan, nire puxkatxua jartzia, ikaragarri pozik. Zenbat demo berko da hortako? Ez dakit, ez duen esku. Nire esku do, jasotzen duten informazio edo jasotzen duten esperientzioi edo lortzen duten egoera hoi konpartitzia, euskeraz. Euskaldunantzat, eta norbatek itzulin ebau, ez da, subtituluko, ez dakit, azpitituluek edo nola dabiltzen. Intzala, bino, mezua zein da, ni hau eskaintzen duten esperientzian, eskaintzeko esperientzia honetan, ni elikatzen einaz pila bat. Zuk aurkitu zure elikatzen zaitun hoi. Honek bakarra elikatzen hau? Ez, honek elikatzen hau neurri bat arte. Zeinei eskertu berdiot kanal hau ereki izana, zeinei, gertatu den pandemia, erodemia nahizun horrei, nola ikastaruk eta bestelako bidiak moztu jun, nik honen aukera eta beharra ikusi nun. Horren eskerrik asko gertatu den guztiei, bide hau erekitulako. Bestela erekiko zen, ez dakit. Bino, badamazkit urte batzuk, barrulanakin eta moin arte ez da ereki, Horren, eskerrik asko. Ikaragarri disfrutatzen dut honekin. Eskerrik asko parte hartzetik. Zuk aurkitu zuri asetzen zaitun, zuri betetzen zaituna, eta kontu neuki, gaina konpartitzen bazu, ez du zertan behar YouTubeen bidez. Nahizun bezala egin, ez dakit, zure bizilaunakin, okurritzen zaizunakin, bino konpartitzen bazu, handikan, elikagarriagoa izango da. Eskerrik asko.